osasuna eta gastronomiaren arteko erlazioa zuzena dela ikusten da, ez? Eta argi dago. Gaur egun erronka ezberdinak egon daitezke, baina batik bat bi aipatuko genituzke, ez? Alde batetikan biztanleriaren zahartzea, gure bizi itxaropena asko luzatu da, baina zer gertatzen da, bizi geran urte hauek ez ditugula kalitatez bizi. Orduan, honekin erlazionatuz ze ikusten da, gaixotasun kronikoen prebalentzia asko handitu dela. Gaixotasun kroniko hauek alde batetik ekiditeko edo behintzat denboran zehar beranduago ager daitezen, gure bizitzako ohiturak oso garrantzitsuak dira. Eta horien artean noski elikadura, ez? Gure elikadura ohiturak osasuntsuak izatea. Zentzu honetan, guretzat gastronomia hezkuntza nutrizionala zabaltzeko eta osasuna sustatzeko eraginkor bat izan daiteke. Zer ikusi da? Azken finean, gaur egun gomendio nutrizional asko dauzkagula, informazio ugari daukagu, baina orokorrean oztopo handi bat da gomendio horiek nolabait gure egunerokotasunean aplikatzea, ez? Nola egiten dugu hori. Nutrizio arloan paradigma aldaketa bat eman da, ez? Nolabait ikusten da eta frogatu egin da, agian ez dela nahikoa nutrizio gomendio batzuk ematearekin, eta honi sukaldaritzako baliabideak gehituz gero, elikadura ohitura horiek aldatzeko, aldaketa horiek eraginkorragoak izan daitezke. Ez bakarrik aldaketak eragiteko, baizik eta aldaketa hauek ere denboran zehar mantentzeko. Eta guk hau BCC Innovationen egiten ditugun ikerketetan ikusi dugu, ez? Nola interbentzio holistikoago bat emanez, hau da ez bakarrik hezkuntza nutrizional bat, baizik eta sukaldaritzako baliabideak emanez, esaterako ze sukaldaritza teknikak diren osasuntsuenak egunerokotasunean aplikatzeko, gatza erabili ordez espezie batzuk erabili daitezkela, horrelako gauza sinpleak eta antolatzeko jendearentzat errexak diren gomendioak emanda ere, emaitza hobeak lortu ditzakegu. Honekin lotuta hainbat kontzeptu sortu dira, kontzeptu edo ekimen sortu dira, ez? Horietako bat medikuntza kulinarioa deitzen dena. Eta ekimen guzti hauen helburua zein da, ez? Azken finean elikadura gaixotasunen prebentzio eta tratamenduaren oinarri bezala jartzea. Eta bestalde kontutan hartu behar da, eman diren garapen zientifiko teknologikoei esker, badakigula pertsonak ezberdinak gerala, ez? Orduan, interbentzio bat egiterako orduan, edo elikadura bidez edo gastronomia bidez osasuna sustatzerako orduan, beharrezkoa da jakitea aurrean daukagun pertson horren ezaugarriak, ez? Eta ezaugarrietaz ari garenean, zertaz ari gera, bere gustuak zeintzuk diren, bere ezaugarri kulturalak, preferentziak, eta bestetik gure ezaugarri barnekoenak, ez? Genetika aldetik nolakoa geran, mikrobiota aldetik ze mikrobiota daukagun. Zertan dauka honek eragina? Azken finean, elikadura gomendio batzuk ematerako orduan, gure erantzuna ezberdina izan daitekela, ez? Pertsona baten artean edo bestearengan. Eta hori guztia kontutan hartu behar da, interbentzioen eraginkortasuna handiagoa izan dadin. Oraindik bidea falta da, ez? Errealidade hau, pertsonalizazioaren errealidade hau aplikagarria izateko gure egunerokotasunean, baina guk argi daukagu elikaduraren arloan eta gastronomiaren arloan hau dela bidea eta hau dela etorkizuna.